Arratsaldeon guztioi, gaur hemen denok elkartzeko arrazoi berezi bat daukagu, Irutsuloko hitzak 20 urte bete ditu. 20 urte gure historioa kontatzen, 20 urte bertakoen albisteak josten, 20 urte komunitateari ahotsa ematen. Eta nola ez, euskeraz. Horregatik gaur ez da ospatzeko eguna bakarrik, gaur eskertzeko eguna ere bada. Orain dela 20 urte, Donostian euskerazko komunikabide baten behar nabarmena zegoen. Bertakoen istorioak, bertakoen hizkuntzan eta bertakoen ahotik jaso nahi genituen. Bagerak Donostiako euskaltzaleen elkarte bezala berea egin zuen kezka, eta hortik jaio zen Irutsuloko hitza. Helburu argi batekin eta baliabide baino gogo gehiagorekin ekin zion proiektuari. Hizkuntza batek ezin du biziraun ez badu erabilerarik, eta ez da erabilgarria hizkuntza horretan informaziorik ezin bada jaso. Euskeraz irakurri, euskeraz entzun eta euskeraz ikusi nahi dugu. Nahi eta behar dugu. Donostian Irutsuloko hitzari esker badaukagu horretarako aukera. Bestela, zer izango litzateke Donostiaz, jasotako albiste guztiak gaztelera hutsez entzungo bagenitu. Ziurrenik Erentzunen San Sebastian. Horregatik eta Irutsuloko hitzak bertakoen berri emateari esker, lurrak oinak barkatu lurrean mantentzen laguntzen digu. Informazioaren garaia omen da gurea. Mundu guztiko albisteak jasotzen ditugu. Eta batzutan gehiago dakigu Los Angeleseko suteaz, San Martzial kalekoaz baino. Edo Leonardo DiCapriok bere etxeetako bat galdu duela eta ez pareko bizilagunak. Mundu globalizatu honetan, erraixagoa da kanpokoaz edo urrutikoaz kezkatuz bertakoaz hazteaz. Orain, 20 urte pasata gero, ezin dugu atsedenik hartu. Irutsuloko hitza bezalako proiektuak babestu egin behar ditugu. Sorreran bezain beste behar ditugu, edo gehiago. Euskerazko kazetaritza ez da bakarrik informazioa zabaltzea. Gure komunitatea ehuntzea, albisteak gure hizkuntzan kontatzea eta gure ikuspegia munduari zabaltzea ere bada. Horregatik gure esku dago Irutsuloko hitza bezalako proiektuei babesa ematea. Irakurtzea, harpidetzea eta zabaltzea izango dira euskeraz bizitzen jarraitzeko giltza. Bageran argi daukagu, Irutsuloren sorreran egon ginen eta etorkizunan ere Irutsulorekin egon nahi dugu. Ez gera bidelagunak soilik elkarrekin hazitako proiektuak gara. Eta gure arteko harremana sendotzeko konpromisoa hartu dugu. Etorkizun euskaldun bat eraikitzeko bidean elkarrekin emango ditugu urratsak. Donostian etorkizun euskaldun bat irudikatzen bada, Irutsuloko hitzaren presentziarekin izango da. Beraz, goazen geurea euskeraz kontatzen jarraitzen, zorionak eta mila esker Irutsuloko hitzari.